Gabon guztioi eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren beste mai inguru berri batera. Hemen, Radio Vitorian. Gaurko gaia, Lazarraga, Arabar poeta. Bi gonbidatuekin, gure estudioetan, Kike Fernandezen de Pinedo eta Ricardo Gómez. Biei, Gabon. Bueno, biak irakasle. Bai. Eta nun irakasle. Bueno, hoen nabile ikastu baten, Armentian. Armentian. Ikastudan gero lehenago Herrisaldean eta bai. Lehen hezkuntzan ala bigarren hezkuntzan? DBH-en, bigarren hezkuntzan, bai. Hor burrukan eurera. Gazteekin. Bai. Oso ondo. Eta, Ricardo, nun irakasle? Estudionetik gertu, letren fakultatean, Euskal Filologian. Euskal Filologian. Eta, ze ikasairekin edo zertan datza zure lana bertan? Alde batetik, lehenengo mailakoi denetik pixkat ematea, Euskal Filologiaren astapenak ditzen den bat, eta gero urterik urte aldatzen dut, urte batean lexikografia, beste urte batean historia. Eta biak Arabarrak, Fernando de Pinedo bintzat abizena. Ni? Jaiotez Bilbotarra naiz. Bilbotarra. Baina urte gehiagotan, bizitzan Gazizen Bilbon baino. Eta etorri zinen ona ikastera? Ikastera, bai. Euskal Filologia? Oize. Oso ondo. Bueno, Kike Fernando de Pinedorekin eta Ricardo Gómezekin hurbilduko gara Lazarraga eta bere lanaren gana. Ez dakit, nola asmatzen dudan gai honekin, eta askotan esaten dizuedan bezala barkatu euskara dala eta nabaria baita ez dala nire eguneroko lan tresna, bai lagunen artekua, ala zenitartekoekin, baina nabaria da, beste profesional batzuek hobeto egiten dutela euskaraz mikrofono baten aurrean. Bueno, Lazarraga, nola zen gizon ura, esan nahi dut? Zen Juan Pérez de Lazarraga, Joan Pérez de Lazarraga, Joan Pérez Lazarragakoa, nola ditzen zen? Ze hizkuntzatan? Bueno, bere ama hizkuntzatan. Bai, gaztelaniaz idazten duenean, Juan Pérez de Lazarraga. Juan. Bai, eta gero euskaraz badu inoiz idatzia Joan Pérez Lazarragako. Ematen du hori dela euskal izen zaharrak idazteko modua. Bai, Joan Pérez Lazarragako. Eta idatzi zuen horrela, Horrela dago behin bakarrik. Behin bakarrik. Bakarrik, ondo goatzen banaiz. Eta batzutan euskaraz idazten zuen eta jartzen zuen Juan Pérez de Lazarraga? Arazua da eskuizkribuan euskara eta gaztelania askotan nazian agertzen dela, horrealde berean aukita duzu bizkuntzetan idatzitako testu, orduan ez dakizu momentu horretan izen agertzen dena, ez askotan agertzen, baina agertzen denean zer zuen buruan, ze hizkuntzatan idatzen nahi zuen. Beraz, ze mendetan ari gara? Ze mendeari buruz ari gara hitz egiten? 16. mendean. 16. mendean. Eta orduan, gaur ezagutzen ditugun Arabar abizen hauek, Fernández de Pinedo, Díaz de Mendibil edo Pérez de Lazarraga, ja egina zeuden, erabiltzen ziren? Hor, jardunaldi hauetan, ez zuzen Pruden Garziak horretaz jardun zuen eta berak adiez ipatu zuen 16. mendean hendik finkatze bidean daudela, ez daudela eraba finkatuak, hau da, posiblea zan Fernández de Pinedo gero urrengo bere ondorengoak agian izatea aldatzea eta gero Lope de Pinedo izatea, ez zuen guztiz finkatuak. Bai Pinedo, baina ez... eta Pinedo igual ere ez, osea, zan finkatze bidean horre egon ziren, hainbat urtetan egia mende osoan, dantzan pixka bat, ez? Batzutan bai, ikusten da finkatu dela, baina beste kaso batzutan ez, eta berak are gehiago, esaten zuen, Pérez, López eta Ziportako abizenak, erantzian zirela, osea, bere balioa gehiago zela izen baten balioa eta ezen beste abizen batena. Eta moda moduko bazela eta arduan erantzten zela beti, Javi edo Javier edo Pedro balimazan, gian López, nolabait bigarren izentzat. Ni beti pentsatu izan dut, zeu zarela adibidez Fernández de Pinedo, zure arbazo batzuk Pinedokoak zirelako, Pinedo herrikuak. Bai. Horrela da? Bai. Bigarrena toponimikoa dena, hori bai, jatorriz da pertsona bat,
hangoa dana, hori bai. Baina, claro, kontuan izan gara hartan mugimendu asko zegola, mugitzen ziren herri batetik bestera. Bueno, baina beti lautadan edo mendialdean, ez? Mugimendua behintzat nire familian beti izan da horrela, ez da? Baitona, demagun lukokoa eta mama elosukoa. Bai. Bueno, Ricardo, arabarren kontuak. Bueno, Lazarraga, arabar poeta, jardunaldi batzuk antolatu ziren, okerez banaiz Artiunen. Zer da lata? Bueno, hau izan zen, beste urteetan herrieken errek edo antolatzen zituen Aramaion, antzeko jardunaldiak, eta, bueno, aurten, bera, dakigunez, jaz zendu zenez, utxuni hori bat zegoen, eta, azken baten izan zen diputazioa, gaurten diputazioa eta geu Gasteizen arteko elkarlan bat, eta ikusi izan Lazarraga, Arabarra izan da ere, izan zitekela ere gai interesgarria. Aramain izan barrean Gasteizen Martiunen egin dira, eta helburua aurrek urtetakoak adituentzako jarduniak ziren gehiago, eta aurten zabaldu nahi izan dira, ikutxu irekiagoa edo zeinentzako modukoa. Beste kultura ekitaldi batzuekin batera, musika, bertsoak eta... Hoi izan da, ez lotzeko erabat, hau gai Lazarraga edo euskera berare, ez lotzeko filologoen kontuekin, eta badukalarea hori da, badukalarea arlo ludikoa, eta hori, helburu hori lortu nahi izan da. Eta beraz emaitza positibotzat jo dezakegu, Ricardo? Ustez bai. Bai bildu zen jendia, bai adituak, egon zineten adituak eta... Ni ikusle egon nintzen, ikusle eta entzule egon nintzen, eta izuzen ikusle eta entzule bezala esan dezaket oso jardunaldi positibo egin zirela, eta jendezko gainera bildu zen, eguraldia gora beraz, jokatu behar da egun horietan elurra, mara jozizela, eta oso ondo esmatu zuten antolatzaileek hitzaldiak eta bestelako ekitaldi horiek uztartzen. Ikusi genuen, filologok, historialariok eta taratzen ditugun gaiak nolabait bizirik daudela, eta egunean ere tratatu daitezkela hori, musikaren bitartez, antzerkiaren bitartez, bertsoen bitartez, eta oso positizatzen zen. Zer da Lazarraga euskal literaturan? Esan nahi dut, zein den bere itoa, zein den da euskaraz aurkitu den lehenengo liburua, edo zer da Lazarraga euskal literaturan? Ez da liburua, azteko. Ez da liburua. Eskuizkribu bat da, beraz ez dago imprimatuta, eta ez da lehenengoa ere, baina badu garrantzia alde askotatik. Alde batetik, Arabako euskara, idatzita dagoelako, eta ezagutzen genituen Arabako euskarako testu batzuk, baina ez tamainonetakoak. Ezagutzen genuena oso laburra zen, eta gero aparte baiztegi bat, baina ez testu bat eta hain luzea, beraz hori batetik. Gero garrantzia du baita literaturaren aldetik eskuizkribuan agertzen diren generoengatik. Badago artzain novela bat, horlakorik ez genuen, euskaraz ezagutzen, garai hartan oso modan zegoen generoa. Eta bazuten beste novela mota batzuk lehenago? Ez garai horretakoak. Beraz esan daiteke lehenengo novela dala? Euskaran bai, gero ezagutzen dituguna hurrengoa, 19. mende bukaerakoa dira, beraz, bada. Eta Arabako euskara? Bai. Arabako euskara, eta esaten diazu, bai, existitu egin zan? Bai, noski. Adibidez, nik ezagutzen dut elosuko euskara, eta hori, elosu eta Otxandio eta Olaeta eta Aramaiokoa, antzerakoak dira. Baina ze euskarari buruz hitz egiten ari zara? Zein da Arabako euskara? Ni nahi bazor... Gizu, Bizkaiera, Gipuzkera... Agian ni jarriko dituzor... Arratian badago euskara mota bat, baina zer da Arabako euskara? Ni nahi bazu jardunetan lehenengo gunean ere Koldo Zuazok parte hartu zuen, bera euskalkitan daditua, eta berak laburtu zuen, esanez,
Arabako euskera, batez ere mendebaleko euskaren barruan sartu behar dela, oda zaugarriak batez ere dira mendebaleko euskerarenak. Eta hori bizkaiera da? Bueno, mendebala nik uste egokiagoa dela bizkaiera baino. Baina, bueno, nolabait mendebala esaten dugunean, bai, hartzen dugu, bai, Bizkaia, Gipuzkoako Deba Ibarra, Oñati eta bar. Bai, Arrasate eta bar, eta Arabakoa, ez. Baina, horrekin batera ere, azpimarratu zuen ez dela homogeneoa, bera markatzen du, batez ere bi nolabait Araba barruan ekialdekoa eta mendebalekoa. Eta gero beste bat tartekoa dena edo, erdialdean edo, beste hirugarren bat ere aipatu daiteke. Bere zaugarriekin, mendebaldaren barruan, baina bere zaugarriekin. Ekialdekoetan, ja, ikusten dira ezaugarri batzuk ere, sakanan edo ikusten dituzkenak, edo Gipuzke, edo Goierren ere antzematen daitezkenak. Eta kasu honetan, hau izango zen Lazarragarena, ez da, ekialdekoa? Bai, baina Larrea ja ez dagoera hain ekialdean, esan dezakegu... Ez da, azparrena, ez da... Esan dezakegu hor dagoela erdialdeko Araba barrua, Lautarakoa. Erdialdekoa, apur bat ekialdekoa, gero, zozo urrutiago joan zan, berak komentatu zuen, ez zuzen, Lazarragaren lanari esker, eta beste lan azken urtetan edo, atera dian beste lan batzu esker, eta lan toponimikoei esker eta bar, berak botazune hipotesi bat, oen dela urte bete ja plazaratu zuena, esanez, euskalkiak sortzen direnean, hasieran, foko garrantzitsuenak izango zirela zurona Iruña, Nafarroko Iruña, eta Gasteiz. Eta... Gaur egun gezurra ematen du. Bai, baina gara hartako egoera desberdina zen. Bai. Orduko hiri nagusiak, nolabait ezteko. Hori da. Izan ziren. Orduko hiri nagusiak eta beren eragina nolabait, badago erain bat iristen dena Nafarroko Amezko araño, lanaraino, edo sakanaraino, eta Goierrira ere ezaugarri batzuk iristen dira, baita ere hegoaldera ere bai, Errioxan hitz egiten zen edo euskera, edo Burgosko iparraldera. Orduan, logikoena zela, mendebal horretako hiriburua edo, kapitala edo. Foko edo gehien eragiten zuena seguruna Gasteiz izatea. Beraz, kasu hontan lehenengo datuak, Lazarragaren garaikoak eta zergatik, Lazarraga ezaguna da, baina azkenengo urtetan. Orain dela 10 edo 15 urte, ni behintzat enekien zein zan Lazarraga. Ezaguna zen zirkulu batzuetan, dirudien historiarien artean bai. Ezaguna zen, baduelako gaztelaniazko beste lan luze bat, genealogia bat, bere familiaren historia, eta hori ezagutzen zuten batzuek. Nik ezate batok, nuen ezagutzen duela gutxi arte. Beraz, etzen guztiz ez ezaguna. Baina orain, eskuskribu euskarazko eta gaztelaniazko, badirelako gaztelaniazko poema batzuk eskuskribu hau agertu zenetik aurrera, bum, izan bat. Gogoratuko dugu, nun agertu zen eta nola agertu zen, izkribu hau? Oker ezpan hau, 2004an, kasualitatez, edo, Madrilgo antikuario batean, Madrilgo Borja Ginagaldek bertara jun eta bertan topatu zuela. Zein da Borja Ginagalde? Irargi Eusko Jaurlaritzaren dokumentazio zerbitzua hor dagoen. Zuzendaria dela uste dut. Badira antikuarioak edo dituzuela, haizu, paper batzu dauzkat euskarazkoak eta gian interesgarria dira, eta bertara jun eta ikusi zuen antzeman zuen interesgarria zirela eta orduan Gipuzkoako diputazioak. Ez Arabakoak? Espanao, zebera Gipuzkoan zegoen, Gipuzkoako diputazioak erosi eta gero handi gutxira ere interneten eskegi zuen. Eta garezi izan ziren? Ez dakit. Ez goratzen ere. Baina uste dut etzela konstiente, antikuarioa etzela konstiente zeukan balioaz. Uste dut seguruna merkeago daukan balioa. Eta ordutik ona, Lazarraga ospetsuagoa da. Gogoratzen naiz, garai hartan esan duzu, Kike, 2004 esan duzu, no? 2004ean, berehala iaia guztiek pentsatu genuen. Bueno, lehenengo novela euskaraz.
eta esaten dute Lazarraga dala, Larrea herrian bizi egin zala, baina ziurazki Gipuzkoar bat izan zen, mendikateren bestaldetik etorria zala Arabara. Askotan gertatzen zen hori, Larrea, Marieta, Zaldondo eta herri horietan, Arantzazuko alde horrekin komunikazioak oso irekiak izan dira, eta batzuk ezkonduta da, eta dana egin dira beraien artean, ibiltzen, pasatzen zalako berehala. Lazarraga, Arabarra da Gipuzkoarra? Horre, hemen aipatu da Pruden Garziare bai, horretan beritzaldean hori azpimarratu zuen. Duari gabe Arabarra. Ari gara, esaten, edala, bosgarren belaunaldiko semea lordezkaria. Hau da, egia da, Oñatitik etorritako lehenoa edo familia zala, egia da, Oñatitik Larreara mendiz nolabait bide zuzena dagola, eta oso ikoa zirela lotura horiek, ez? Ez beti, oin buruan dakau mezala, euskara idagokionez beti Gipuzkoatik Arabara, bi aldetakoa, eta igual logikoena aldrebez izateare bai. Arabatik Gipuzkoara? Esan edo bai, ikusten da, leheno komentatu da bezala ere, hizkuntzan eta beste hainbat arlotan, mende horietan, amairu, amalagarren mendetan, horrela ere ikusi behar da. Edozein modutan, finkatzen dira Larrean, eta berriz post belaunaldi pasatzen dira, eta orduan jaiotzen da... Beraz, 100 urte gutxienez. Hainbeste ez, orduan, baina okrezpanago 150... Gutxiago bizi ziren. Bost belaunaldi esan eta ni 200, baina gutxiago bizi ziren orduan. Beraz, zalantzarik ezen dago, Larrean, zala finkaturik familia, eta urteak mende bat baino gehiago hori argi dago. Eta zein zen hau? Nolakoa izango zen Larrea herria orduan? Larrea herrian, Arabako herri askotan bezala ze, orain badira sakabanaturik dauden ez dakizen bat etxe. Nolakoa izango zen Larrea ura garai hartan, 16. mendean? Antzerako, esan nahi dut, etxe batzuk sakabanaturik, eta nekazari batzuk lanean, Lazarragatzen nekazaria? Ez, bai, nik uste agian etxe batzuk gehiago gongo ziren. Lazarra noblea zan, ez zan errentetatik bizi zan, ez zuen lanik egiten. Lurrak eta bar. Ez zuen lanik egiten. Ez zan... Horretarako nekazaria zen. Hori da. Ez zan ere goi nobleziko edo partaidea, esan daiteke gebaratarrak arai hartan, hori bai zirela lehenengo mailako leinua edo nobleak, eta hauek nolabait gebaratarren itzalpean zeuden, nolabait bigarren mailako nobleziaren barruan. Erregekin eta ez zuten harremanik. Izango zuten harremana, gebarekin. Eta hau bizi izan bere dorrean, oindik ikusten da, Casa del Bolo orain deitzen da, edozein joan daiteke Larreara, eta ikuste oso etxe adarra, eta bazen jauregi bat, eta ondoan dorrea. Eta ez da zer gehiago gaineratu dezakezu? Noblezatikoa zela, hori da, eta hain zuzen, bueno... Ez zuela asko sufritu. Beitzate diruaren aldetik. Ez zuen ematen, eta gaina horregatik hain zuzen, dedikatu daiteke idaztera, lasai... Ez dakigu besterako lanik izango zuen. Batakarakin. El poeta, izango itia zuen. Bai, baina horrek ez duzan nahi bakarrik edo ezinbestez olerkiak idazten zituelako. El poeta beste gabe idazten duelako. Garai hartan ezizien hori irabiltzen azosko zentzu zabalagoan. Bai, gero jakin dugu badituela olerki batzuk hemen. Baina bestela ere izan ziteken el poeta bere bizitzan berso bat idatzi gabe. Eta azpimarratu zen jardunalditan uste, etzala frailea, etzala apaiza. Zergatik azpimarratzen da hori? Garai hartan idazten zuten ia guztiek apaizak edo frailea zirelako? Ez idazten zuten guztiek, baina euskal literaturan ezagutzen ditugun lanzar gehienak
analiz gizonek egindakoa dira, orduan, aldorratik bai izan da, ez zango, usteko ondia, zautzen ditugu, egin arten lanak, adibidez, pixkate behan dugokoak, baina, zagusten gutxi ditugu. Eta non ikasiko zuen idazten eta esan nahi dut, larrean, lautadako alde horretan, ez egit, nola, ez du ematen dala lekurik errezena, ez da? Esan nahi dut idazteko edo garai hartan, aintzindari izateko, baina han izan zen aintzindari. Etxe mugitu, larreatik, esan nahi dut, han egin zuen bere bizitza. Okerrez panago, oinatiko unibertsitatean, beste ikasketak, jende nobleak, bere ikasketak jasotzen zituen, ulertu behar dugu, garai hartan, jende gehiena alfabetatu gabea zela, ez zekila idazten, ez zekila irakurtzen ere, eta egiten ziren, dirua nolabait noblezikoak zirena. Eta bai badirudi unibertsitatean ikasitula, eta ikasiko zuen, han harremanak izango zituen orduko beste literatura obrekin, eta bere obran gainera ikusten da, enbat eragin dituela, bai ulazpimaratuten jardun lehetan, bai hartzain nobeletan Montemayorrek edo Diana liburuarekin irekitako bidean, hor ikusten da baditula antzeko ezaugarriak, oso modan jarri izan, eta orduan azenolak egin dituzten antzeko ezaugarriak zituzten, eta antzeman daitezkere bai Etxepararen liburuarekiko ere hainbat antzekotasun, eta orduan baliteke horren berri izatea, eta agian beste irakurria izatea. Ez dakigu internet edo agian esan daiteke bai biek nolabait iturri berberetik edo erantzutela, ahozko ohitura antzekoa zela izango zela, bai hemen eta baian, eta bai Etxeparek eta bai Lazarragak hartuko zituztela ere ahozko poesiaren ezaugarri batzuk edo zera batzuk. Bueno, beti historian aritzen zaretenak esaten duzue ezin dala ulertu antzinako historia gaurko gauzekin alderatuz, edo gaurko historiarekin alderatuz, ezta? Eta orduan, ez dakit, abertzaleak ziren, espainolistak ziren, edo ez zegoen ez bat eta ez bestea. Beste mota bateko pentsamoldeak zuen. Garai hartan oraindik ez dago abertzatasunak gaur ulertzen dugun bezala. Beraz, hauek Espainiako erregeren zerbitzuan zeuden, eta noski bakoitza bere noblearen azpian, lehen kikez esan duen bezala, eta bestelako gaur egun ulertzen ditugun zuten beste oso batzuk, ez da? Esan nahi dut euskaldunek zuten lege zaharrak funtzionatzeko eta akordioak erregekin eta eta foruak eta hori dana bai. Baina ezin da norberaren lurraldea goraipatu eta hori egin ikusten da poema batean Arabako abantajak esaten duen bezala, goraipatzen ditu eta Euskal Herria aipatzen du. Bada, horren, baina ez helburu politiko batekin. Bezalako kontua dira. Kike, zerbait aipatu nahi duzu, horren aldetik, zen eta uste dute aipatu egin zala ere jardunaldietan, Lazarraga etxela bertzalea. Hori Prudenek bere zeran komentatu zuen. Gauza horiek anakronismoa dira. Gara honen dela... Abertzale izateo, hori garren mendeko kontzeptua da? 19. mendean herri batzutan, gure artean ikusten nuke Salinas geroztik. Horren, aipatu behar da, noblea izan arren edo, euskeraz idazten animatu zela. Zergatik egin zuen edo, ez dakigu, baina, hor, nolabaiteko hizkuntzarekiko atxekimendu bat ikusten da. Eta gero ere, beste kapen bat, interesgarria da historialdetik da, Euskal Herria kontzeptuare bai, batzuentzat modernoa dena eta abertzaleek asmatua, hemen ikusten da ez dela horrela. Hiru alditan aipatzen du Euskal Herria. Eta,
Ze kontestutan erabiltzen du? Bira, hemen dauzkata dieziro adibideak, baten nahi esaten du, aina ditu nola apologia, bueno, zentzu honetan, orain irakurri dut. Beti zagie laudatu, zegaitik dozun Euskal Herria hainbat bentajaz dotadu, edo beste baten, zergaitik Euskal Herrian dira eder guztiok dotadu. Konparatzen duango gaztelako emakumekin, da bar, azkirugarrenan, zeinetan ditut ezautu Euskal Herri hau hoi nola eben errege batek pobladu. Bai, Ricardo? Bai, ez azken horrek ematen du behar bada zerbait gehiago ezen duela. Ez dakigu, guzti segur ez dakigu, baina behar bada errege batek esaten duenean, pensatzen dugu esate den Tubales, ari. Euskal Herria errege batek pobladu, badira hor mito zar batzuk, Tubal izan zela Iberia penintsulara etorri zen lehenengua bere familiarekin, eta Iberia penintsula poblatu zuela, eta Euskara ekarri zuela in zuzen. Hor badago, in zuzen gara hartako mito bada. Eta orduan pentsatzen dugu behar bada errege, aipatzen duenean Tubales ari dela, ezagutu altzuelako berak garai hartan ibiltzen zen ideia. Asko aldatu da Euskara, ordutik ona? Bai eta ez, aldatu da, bueno, Arabakoaren kasuan desagertu da, bezaz guztiz aldatu da. Badira, toki batzutan, zerak, arrasto batzuk, beste aldetik orain ezagutzen ditugun ezaugarriak, ez dakit bai sintaxien aldetik, bai hitzarekin abidea ikusten dira, baina beste batzuk desagertu dira, ez bakarrik Arabakoan, Euskara guztia. Hala ere, esaten duzun horrekin, Araban Euskara desagertu egin dela, Arabako Euskara, ez Araban. Bai. Arabako Euskara. Goratzen naiz, Uniazala desagertu zenian, nik ez nuela zer ulertzen, ez da? Esaten zuten adibidez, Euskara bakarrik hitz egin zala Aramaion. Eta nire aita adibidez erretanakoa dela, Gazteiztik 8 kilometrotara, beti esan dit, joan zaitez horra, hori dala landa, bete ala landa. Joan zaitez ala larra, zu bete al gailur. Eta beraz, argi dago, Euskararen presentzia ez dala desagertu ez dakin zenbaten mende. Erderaz bakarrik hitz egiten duten arabar askok eta askok, ez dakit zenbat hitz erabiltzen dituzte euskaraz direnak. No dejes las ondarras eta barrekuak, eza? Bueno, jarraituko dugu Lazarragarekin, eta beraz, idazten zuen, orduan idazten zenian ez zen liburu bat argitaratzeko. Ez dakiz motivazioarekin, nori irakurtzeko? Izan daiteke bere bilduma bat, berak erabiltzeko, edo lagunei erarazteko, gara jartan oso normala zen, kuadernuak erabili, eta hor bertan, edo norberak idazten zuena, edo norberak irakurtzen zuena kopiatzea, eta hor bilduma bat egitea, nik uste dut oraindik gazte batzuek iteutela. Hago poematxuak, eta kanten letrak, eta beraz, ez dakit guztiz desagertu den ohituraren. Oraindik olako gauzak batzuk ikusten dira. Eta bai, zer duzun bezala, ez zeuen pentsatuta imprentara eramateko. Beste bota bateko helburuak ziren, bai. Beste gauza batzuk ziren hor serioak eta argitatzen zirenak antzerkia eta erligiosoak eta horrelakoak, historikoak, baina poesia lagun artean banatzeko zen gehien bat. Eta egia alda hor Iñaki aldekoak, gogarren eunen ere, azpimarratu zuen, agian guk ezagutzen duguna garai hartako literatura, badela azkematen gutxiengo bat. Hau da, ohikoagoa zela edo ugariagoa zirela eskuskribuak edo kuadernotan idatzitako gauzak liburua baino. Orduan, zoritzarrez gehienak denboraren poderioz edo galdu dira, ez ditugu ezagutu, eta baliteke ezagutzen ditugu liburua baino batzuk agian hobeagoak izatea, eta orduan ideia hori
garbi izan bar dugu, normalagoa zela, eskuskribotan edo idaztea, eta gutxi zirela liburutara edo pasatzen zirenak. Bai, hori espaldiko ideia da, lehenko bat unez izan duzunean, euskaraz idazten duela eta zergatik, guretzat igual, arraroa da, baina gara hartan etzen arraro. Bai, entzat normala zen. Eta momentu batean, aurkitu ziren bizkairazko poesia batzuk, eta orduan ja, pensatzen zen, hau ezin dira izan lehukotasun bakarrak, hauek agertzen dira, ezagutzen ditugu, baina pensatzekoa da horren azpian gauzak gehiago zeudela, gaur egun galdu direnak. Eta aratik esaten duen bezala, eskuskribuan zeudenez, bezakatu dira erraz. Orduan, karo, arle hortatik, Lazaragaren kuadernoa agertzea izan da, batean orako, ez dut esango bilduma osoaz, ez dakigu osori dagoen, baina testun luzea, olako ohitura baten erakusgarri zen itekena. Eta kasu honetan, testu hori osorik dago, horri alde guztiak ditu, edo bateketaki, edo nola dago? Badago, karazua da, badagoela, alde batetik, esan ezaguna, Lazaragaren eskueskribua, ez da berak idatzia dena, baina horrietan agertzen diren zenbakietan, zenbakuntza bat baino gehiago daude, eta bat azten da 1000 eta 100 da, auskalo ezote zen lehen nahoko bilduma handiago baten zati bat. Eta zenbat horri alde daude edo ditugu gaur? 50 mapiko, 50 eta berak idatzi zuen, ez dakit zerrati, baina 1000 eta... Ez, hori kontua, berbada aurrekoa etzen Lazaragaena, berbada bilduma hori beste batek egin du, hortik eta handik hartuko gozekin, eta 1000 eta piko horri alde bete, eta zenbatu. Eta urtea agertzen da nun bait? Agertzen dira urte batzuk, bai. Horregatik dakigu, 1560 mapikoko zera, baina agertzen dira baita 17. mendeko datak. Badira zer batzuk, testu batzuk, geroagokoa dira, geroago erantziak, eta batzuk beste esku batek erantziak dira, ez Lazarraga berak, eta horietako zenbaitan, zera, 1602 okerespanago urtea agertzen da bai. Eta egia alda, bera, euskaraz egiten zula literatura eta gaztelaniaz historia? Hala da, bintzat, idatzen duenean, aipatu dut, idatzi zuen genealogia hori gaztelaniaz izta dago. Eta testu horiek ere baitugu? Bai, bada eskuskribu bat baino gehiago. 5 okerespanago. Gaztelania. Dira genealogia horren 5 kopia. Landuzea da. Eta beraz, esan dezakegu Lazarragaren 6 testu ditugula, 6 soporte ezberdin, edo ez? 5 gaztelaniaz eta bat euskaraz, edo nola den? Ez, kopiak, 5 eskuskribu horiek ez dira Lazarragaren eskukoak. Badiudi bat grafizien dagoen zuzen dela bere eskukoa, eta beste batzuekin dago kopiak. Bildumak, edo, kopiak, eskuskribuaren... Orduan bi, izan daiteke bat erderazkoa, eta bestea euskarazkoa, eta erderazkoan beste 4 kopia egin. Gero ere zan behar da, garai hartan, jende nobleak eta ohitura zuela bere leinuare genealogia egitearena goraipatzeko bere jatorri alik eta noblena eta loriatxuena erakusteko, eta posible batzen gaina loturarik izatea tubalekin edo hasierako euskaldunekin edo erregekin, Nafarroko erregekin edo dena, asko sobeto, Orduan, hori nola gainatzen nobleen lan serioa eta lan estimatzen zena gara hartan, eta poesia eta gauza horiek beste maila baten zeuden. Orain, ez dakit, regate bat egingo dugu, eta Kikek galdetu behar dizut sorgini buruz. Eta ez dakit nola lotzen den hau, Lazarraga eta sorginak. Eta gainera, urte batean finkaturik 1611an, zergatik orain agertzen endira hemen sorginak, eta zergatik berai buruz galdetu behar dizut. Jarreleetan gai hau tratatzeko arrazoi izan zen, bigarren egunean nahi genuen Lazarraga eta bere gizartea jorratu nolabait, eta ikuspegi zabalago izateko nahi genuen ere garai hartan, Lazarraga biltzen garaian, zenolako gizartea zegoen Araban,
hau da, ia euskalduna zen ala ez, eta zer gehiago dakigun. Kasualitatez, Javi Otxoa de Alda eta biok, hor genbiltzan lan bat dela gutxi aurkitu genuna, lan baten, eta hor agertzen ziren 1611 urteko 11 deklarazio sorgin arabarrenak. Eta nun aurkitu zenuten hori? Madrilen. Bueno, aipamen bat zegoen bat edo beste, Julio Carojak eginda, eta beste autoren batek ere aipatzen zuen, eta, bueno, liburu egin zutenean edo Javi Otxoa de Aldak eta Estitxu Breñasek egin zuten lehenengo bisita Madrilera, eta, bueno, bertan bildu zituzten eitako batzuk, eta gero egin genuen guk bigarren bisita bat, eta beste osatu genuen nolabait. Eta orduan guztira, hor daude, inkisizio talean, deklarazio horiek. Horrean 11 deklarazio. Zein herritakoak dira edo? Bueno, horiek dira, bi dira larreakoak, ez zuzen Lazarragaren herrikoak, beste bat Araiakoa, Ilarduiakoa bestea, eta gainontzekoa dira mendialdekoak, hau da, Korresekoak, Arabar mendialdea, Pekujanoko bi, Maestuko beste bat, eta Tauriko beste bat. Hoi da. Eta horietan... Eta horiek, emakume horiek harrapatzen zituzten eta eramaten zuten deklaratzera, edo eramaten zituzten deklaratzera? Edo nola zen kontu gura? Bueno, azalpen bizka luzea da. A ver, hau dena, bueno, aurrekariak igual dira, Lancre, igual dena, Lancrek, Lapurdin, 1609 kristonak egiten ditu, 80 emakume baino gehiago suta bihartzen ditu, eta pizten da alarma sozial hori, ez, eizaen kontra eta bar. Hori gero zabaltzen da, Zugarramur dira, eta lasterazten da hor prozeso bat, eta azten dira bihartzen komisarioak, inkisizioko komisarioak Zugarramurdi eta inguru horretara. Emakume haiek segiten zuten edo? Bueno, akusazioa zan, sorginak zirela, eta kelarretan parte hartzen zutela, eta baina hori izan, esan daiteke ez bakarrik hemen, Europan edo zabalduta zegoen, eta batzu gaina literatura bat asoantzekoa zena eta bar. Orduan, 1610 egiten da Logroñon autodefe famatu bat, eta bertan, auzipetuen artean daude 31 sorginak edo direlakoan edo, eta hoitatik 6 zutara bihartzen dituzte, hiltzen dituzte, eta beste 11 edo kartzelan hildako, hil ziren, eta batzuk beren efigia edo ere arretzen dute, ez. Horrekin nahi dute, nolabait eskarmentu bat eman eta bukatu arazoarekin. Problema da, bukatu baino kontrako efektu lortzen dutela, hau da, azten dira kasu pila bat ateratzen, bai Nafarroko iparraldean, eta zabaltzen dira Gipuzkoara, Arabara, eta Bizkaira ere baten bat. Eta prozesu horretan azten dira komisario berriak ere bilatzen, eta Arabara adibidez, jasotzen dira kasu horiek, baina guztira badirudi 2000 inguru pertsona ikertu zirela edo garai hartan, eta gero deklarazio asko ere hartu zirela, eta gehienak galduta daude. Bakarrik gordetzen da liburu batean 80 deklarazio, eta 80 deklarazio horietatik hor liburu horretan 9 dira Arabarren deklarazioak, eta beste 2 solte daude aparte. Eta noski, bere izenak eta bizenak bai, Agera de Murua, Ana García de Arriola, bai. Guzti hauetan, denetan interpreteak, ezaugarri bada, euskal interpretea behar dituztela, hau da, denetan esplizitoki agertzen da, nola, beren deklarazioak egin alizateko eta entzuteko eta erantzuteko behar izan zituzten euskal interpreteak. Eta horrezpatzen dira beti, 2 apaiz, lan hori egiten dutenak. Gainera 11 kasuetan, ez da batzuetan bai eta bestetan ez, kasu guztietan egoera hori ematen da.
hortik ondorio ateratzen dugu. Agian bakarrizuk zekiten euskaraz. Duari gabe. Horrek osatzen dugu gu ja bizka genekiena, eta zan, garai hortan, ohikoa zena, Arabako lautadan edo Arabako mendialdean, ohikoa zena zan, euskaraz baino jakitea. Eta hori ikusten dare beste lekukotza eta beste agiri batzuetan, baina adibidez, uste 19. Mendeko bukaeran Urrunagarrian eskatzen zuten apaiz bat euskalduna, etorritakoa bakarrik erderatzekiela eta etxietela ez ulertzen. Bai, batzutan izaten dugu oso ikuspegi generalegia, nolabait, edo orokorregia, eta azkeneko 10-15 urteetan agertu diren agiriekin, bai zehaztu dezakegula egoera hori zela, baskongado esaten denean, edo esan nahi du, populazio gehiena, nekazaria zirenak eta abar zirenak, horiek gehienak euskal elebakarra zirela. Eta herrietan, erderaz edo elebiduna zirenak, gutxiengoa zela. Nobleak zirenak, apaizak eta beste baten bat agian. Baina ohikoa zena zan bestelakoa. Eta Lazarragatik aparte interesatzen zaitere, zer leporatzen zieten emakume horiei? Zer egiten zuten? Bidez, larrean ez dakiko Kobazul hori dauen, ez da? Baina, zu garra murri da joan, eta nik ikusten dugu Kobazulea, eta... Ez, Araban ere, Kobazuletan. Horietan, oso zehatza dira, deskribapenetan. Eta, zugarra murdin kontatzen denaren antzekoa dira. Hau da, beste topiko bat, sorginak eta zugarra murdin, Araban bertan, horre ikusten da. Normalean, deklarazioetan hau izaten da kontatzen dutena. Lehenengo, aitortzen dute sorgina direna, eta gero kontatzen dute nola zeinek egin dituen sorgin edo, normalean joaten da emakume bat, sorgin nola bait edo gonbidapena egiten dio, akelarrera joateko, gero igurtzen du gorputza hautsekin edo, eta airez joaten dira akelarrera. Gero akelarren, topatzen dira han bestekin, eta beti agertzen da pertsonai bat, gizon bat, esatzen beltza, bi adar edo hiru dituena, aker beltza edo deabrua dena, eta musukatzen dute, edo buztanaren azpian, edo hankatartean, eta gero dantza egiten dute, gehienetan eragertzen da aipamen sexualak, egiten dituzte ordenetatik, gaurko nolabait orgia moduko bat, gero meza beltza egiten dute, hau da, mezan egiten daren kontrakoa da, gorepatzen dute deabrua eta bar, eta madarikatu jangoikoa, eta jaten dute, eta berriz ere bueltatzen dira txera. Eta hori aitortzen zuten, berai. Bai. Baina, hemen esan behar da, nik uste hori zela gidoi bat, ezaguna zela hori, eta arduan, jakina, inkisidore famatuena, Salazarre berak, urte batzu beranduago, aitortuko du, ez duela sinisten, kelarroie benetan ez zirela existitu, eta dana zala, presiopean eta edo torturapean edo lortutako deklarazioak, eta gero, bai, egongo zila sinesmen batzuk, herrietan, gaur egun ere izten daudenak, batzuk. Eta, agian inauteriak ospatzen ari ziren. Bai, baina gero interes desberdina zira, eta izua bin zabalduta, joera izaten dela gizartean, nor molestatzen zuten, Elisa? Gehien bat, poterea. Horre arrestu desberdina daude, baina badirudi, Euskal Herriko kasuan, batetik auzipetuen artean badaude apaitzak ere. Horren badirudi nolabait, autoridadea edo nolabait ezarri nahi dutela, eta horren kontra daudenak edo garai horretan edo arrazoi desberdin gati, nolabait presionatu edo kendu edo kartzelatu nahi dituztena, akusazio hori jarri, eta kitxo, bestetik ere arrazoi ekonomikoak egon daitezke, ere bai herrietan besterik gabe sorgin fama zutenak edo sakurretan edo sartzea, arrazoi desberdina daude.
Hori gertatu zen 1611an, eta hori delata, Lazarragaren jardunaldi horietan hori buruz ere itzen zenuten. Orduko gizartea, hurbiletik edo beto ezagutzeko. Bueno, bukatzeko, Ricardo, eta iskribu horren inguruan eta Lazarragaren lanaren inguruan bukatzeko, esaten duzue, edizio berri bat behar dala, iskribu horrena edo... Bai, hala uste dugu, orain daukagunarekin, jendeak irakurri alduenarekin, ezin da testua... Kike duen hori, da. Hori bat da, badugu, gaur egun, Lazarragan testua irakurtzeko hiru bide daude. Bada, lehen Kike aipatu duen interneteko faksimila, eskuzkiboen argazkiak, diputazioak berak ipin zituenak, gero badago Aramiarmako webgunean egindako horren transkripzio bat, eta gero badugu liburua. Ez, transkripzio alik eta zehatzena, aldaketa batzuk gora bera, transkripzio egin duenak berak esplikatzen du ze irizpide hartu dituen. Eta gero badago argiratu zen liburua Patrukizuren edizioa. Gure ustez, batak ez besteak, ez du balio testua behar bezala ulertzeko. Falta direlako testua ulertzeko behar dien oharrak, batika, aipatu dugu, hitzak edo euskarai hartako euskaren ezaugarriak, gaurko irakurle batek ezin dituenak ulertu. Orduan, batetik testuak berak, eskuzkribua delako eta bere ezaugarriekin arazoak ditu, eta beraz hori konpondu behar da, jakin behar dugu poema bat noiz hasita noiz amaitzen den, hori ez da argi, kasu guztietan, eta gero testua ulertu behar delako. Horretan ari gara, edizioak prestatzen, bai forma aldetik eta bai eduki aldetik irakurleari eskaintzeko behar dituen argibide guztiak. Eta, noiz kaleratuko da? Ez dut esango. Ez nahiz eusartzen, no esan da. Garai batean, udako optimismoarekin, esan genuen urtameiderako, edo honen hasierarako izango zela. Udazkena eta krisia. Baina orain, neguan gaude, eta bain ezkorrago nago, ez dakit, oso horrea duta dago. Nork argitaratuko du? Gure asmoa da lehenengo urrats batean interneten zareratzea, paperean esateratzea, hain zuzen horren gainean zuzenketak eta baita jendean aldetik, irakurren aldetik, iruzkinak, oharrak jaso izateko. Momentu baten ikusten dugunean, nolabaiteko ziurtasun batekin, ez dut esango dena, baina ia dena konponduta dagoela, paperezko argitapen bat atera genezake, baina oraingoz utziko dugu interneten. Eta horren atzian zentsu zaudete? Unibertsitateko irakasle bat? Talde bat gara. Bat ez dakin ondik eta beste leku batetik? Ez, denok gara letren fakultateko irakasleak, eta hor nirekin batera ari dira Joseba Lakarrak, taldea zuzentzen duena, Guidor Bilbao eta Blanco Orgel. Eta lagun artean ari gara edizio egiten. Eta nik bai azpimarratu nahi dut benetako talde lana egiten ari garela, ez bakoitzak berzatia egin, eta talde lanean, iaia astero biltzen gara, horretaz jarduteko, asko ikasten ari gara, eta oso ondo pagatzen ari gara. Nik ere asko ikasi dut, zuei esker eta espero dut, gure entzuleak, Radio Vitoriako entzulek ere, gehiago jakitea Lazarragaren inguruan, mai inguru honi esker. Gogoan izan, hitzein degula Joan Pérez Lazarragakoa diburuz, ala Juan Pérez de Lazarraga, ala, beti bezala Euskal Herrian gauzak deitzeko arazoak izaten ditugu, bakoitza modu ezberdin batez deitzen dugu eta. Ricardo, Kike, biei, eskerrik askota, beste bat arte? Eta zuei entzule badakizue datorren asteburuan hemen egongo gara. Berriz Radio Vitoriaren beste mai inguru. Batian beti bezala Eusko ikaskuntza antolatua. Ordura arte, aio!